6 minutu ditu oraintxe, esan da bezala hementxe gara, naiz irratian bigarren kafean. Galduta errari ziren luzaro gurari dena izea. Goizeko 10:18 minutu eta esan da bezala zuzenean arazoekin naiz irratian bigarren kafean eta maite duten tarteari egin behar diogu leku orain gartxotun zain letona. Zein da zure maite duta? Ba, nire gaurko maite duta da, eskan ikustet jendeak identifikatuko duela edo ala espero dut, irailean sentitzen den hori, oraintxe esplikatuko dute. Bueno, Donostin bizita, giriburu erraldo honetan, ba, are ez dakit esanguratsuagoa da, baina maite dut, irailean nola egiten nuen orokorrean pixka bat velozidadeak beraka, eta nabari den, ba, lehenago beteta eta soinuz beteta zauden leku horiek pixkanaka nola ustutzen diren, ez? Eta nik pertsonalki udara unaiko sufritu dut jendetzaren inguruan, eta lehen 2 aste hauetan, adibidez Donostiako portuan nabari den aldaketa, nola goizetan eta gauetan, ez dakit, 26.000 dezibelio gutxiago dauden, eta naiz eta kurtsoa hasi eta denak egin beharretara bueltatu behar hori hortxe dagoen, behintzate kontekstua askoz da saiagoa da, eta gainera, eguraldia ere lagunda, ez? Más o menos, lehen aste hauetan, eta benetan maite dut iraiak ekartzen duen relax hori kontra esan bat eman dezake, kurtsoa hasten delako, baina ulertzen diazue. Era bat ulertzen dizut, uste dut gainera orain zinemaldiarekin berriz ere galduko dela pake hori, baina horren ostean badator ja hilabete batutako barealdia, eta barealdiarekin lotuta nik maite dut botako dizut, eta da oso lotuta zurearekin, oso lotuta zure bizileku den portutik, badia itxasontziz ustutzen denean, eta bertan piraguarekin ibiltzeko joera dugunok, badia guztia guretzat daukagunean egu inguru horretan, eta hori pari ezin, ordain ezina da. Beste zea, gabarroi hori ere kentzen dute. Hori nungo ordeko dute, deskubrituko dut nio. Ez dakit nungo ordeko dute. Investigatuko dut. Uste dut modulotan banatuko dela, bestela trastea ondi xamarra da. Bai, investigatuko dut, zula zei. Goiuri ez Zarandia zein da zure maite duta? Ba begira, nire maite duta da, ari nintzela atzo interneten saltxatzen, eta ikusi nuela liburu bat, zinez interesgarria iruditu zaidana, eta joan nintzen liburutegira. Ea bazuten liburu hori eskatzera. Eta sekulako bronka bota zidaten. Ara? Badakizu zergatik. Zergatik? Liburu hori oraindik ez delako argitaratu.
Eta nik jo nintzen liburu horren bila. Eta orduan pozik nago zen ere irakurketa erronkan oso aurreratuta noa. Hain aurreratuta noa. Ja irakurri nahi ditu dela, oraindik argitaratu ez diren liburuak. Beraz, bueno, oso pozik. Eta irakurriko ditut, beste batzuk, ze materiala badago. Aldizut egin galdera bat ezagutza personaletik, Goiuri. Ea Erromatar imperioan zenbatetan pentsatzen dudan? Hori azaldu bat dira, Beste momentu batean azalduko dugu. Ez, baina irakurketa aurrikuspenetan oso aurrera zoaz, badakit urte hasierarekin egiten dituzula bestelako aurrikuspen batzuk ere, Bai. gurutze batekin zerikusia dutenek. Bai. Zer modu zuzturreko igoeren aurrikuspenekin? Bueno, oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Ondo. 23 aldiz, igo behar dut uzturreko gai urrera. Eta zenbat daramatzazu? Esango dizut, 10 baino gutxiago geratzen zizkidala 23ra iristeko. 10 baino gutxiago eta 3 hilabete baino gehiago. Bueno, bai, azken puntxo horrekin lortzeko moduan zara. Bai. Pentsatzen nuen beste erronketaz ari zarela. Arri zinela. Zein beste erronka, Goiuri? Ze beste erronka dituzu bizitzan, Goiuri? Orain ezin dugu kontatu. Bueno. Agian idoia xarma datorrenean. Idatzi liburu bat, Ui. erronka guztiei buruz liburu bat idatzi Goiuri, eta urren urtan jungo gara gu liburutegira 10 egun lehenago, horren bila. Ze jatorra Ez? zeaten. Josune Belez de Mendizabal, zein da zure 2023 amaitu aurretik egin beharreko erronka? Zuona etorri zara galderak egiten. Ba, ber, ni oraindik nazo gitu maite mindutarekin, eta ari nintzen pentsatzen, ostras, gaur ere bai botako diate galdera hori, eta orain beste txiribuelta bat egin duzu, eta beste galdera bat egiten diazue, Inigo mesedez, A ber, Vale, erdilo nagola. Ze erronka maiteko zenuke betetzea 2023 amaitu aurretik. Ba, beitu, korrika itxea berriro. Garai batean egiten nuen, eta bai, inkluso behin eman nuen izena, ba, Gasteizko mendietan, ez dakit zer, trail antzeko zerbait egitera, holan, esperantza guztiarekin, ez? Bai, uztailan hasita, urrian egingo dut, baizea. Hori bai, kamiseta jaso nuen, eta orain ateratzen naizenean paseoan jartzen du Trail Gasteiz, eta ematen du egin nuela, baina nuen egin. Orduan, hor baukator arantza hori. Ba, bitu, hori, korrika errekuperatzea, baina modu, sano batean, esan nahi dut, troteko txinero esaten den hori, baina, bueno, karrearen bat edo egiteko aukera izaten dudan. Troteko txinero, ari nintzen bentsatzen, bai, oso polita da. Bai, nola euskera litekeen hori. Trostan, ez dakit. Txerri Hola, trostan. oso, dago hor, erdi tartean ez dakizula, oinez ari zaren, presakazoa zen autobusa hartzera, edo benetan kirola praktikatzen ari zaren, hori da. Nola itzuliko genuke hori? Aber, gure entzulek dakiten, eta bidaltzen duten. Konsultatxoat egingo dugu, edo entzulek esan dizagutela, nola dituko lioteken, troteko txinero. Txerri trosta zago izki, Txerri trostan ibiltzatzen zaigu. Aizue, hemen gure entzuleak egun honesan, eta zera, Rekizabek esan digu gaurko efemeride bat, orain dela 40 urte, ni jaio nintzala. Zoriona! Rekizab, ez dakigu zein dan zure izena. Badakigu goizero hemen zaudela, zorionak, hemendik besarka da handi bat, ostra, 40ak, batzuk gertu ikusten ditugu ja, eta kontatuko diguzu, nola molda daiteken bizitza laugarren hamarkada horretara. Pixka gehiago bakugan igartxo da. Askorez, Lasai, Josune zure etzizugu adina galdetuko, Goiurizuke itiguzugu gorarazi 40ak urrun dauzkaztula, lasai, eta pakean denak. Aizu, Josune, baina maite dut apres balin mazenuen konta iguzu, zenik ere badaukat oraindik maite dut ez bat elkar banatzeko. Bale, maite dut, behitu, atzo gertatutako zerbait eta urtero gertatzen dena. Dakitzuen bezala, antzerki konpainia bat daukagu, 3 pertsonen artean, eta bueno, oso entusiasta gara, eta hori dana, baina udan, iten dugu olako oxigeno bat hartu, eta bakoitzak bere gauzak iten ditu, eta gero elkartzen gara. Atzo izan zen eguna, eta nire maite duta hortik handoa, elkartu ginela, batu ginela, topatu ginela berriro, eta izugarrizko ilusioarekin, proiektu berriekin, eta gogoekin. Eta hori maite dut, lagun eta lankide direnekin, elkartzea berriro, eta emozionatzea. Nire emozioa gustatzen zaizkit. Ze ona. Zutaz letrak idazteko, zutaz kanta. Banik maite dut ez badaukat, eta zer ikusia daukaz zorion mezuekin. Rekizab, zu zoriondu zaitugu gaur, abixatu diguzu ederki, ni nahiko txarra nahiz urte betetze datak gogoratzen. Oso gutxi dakizkit, nire ingurukoak, eta, bueno, uste dut ja hori ez zela gehiagia aldatuko,
no, saiatzen naiz, eta norbaitek gogoratzen badit, bere urte Saiatzen betetzea zara? horrela, bai, saiatzen naiz. Eskerrak. Zur urte betetze eguna badakite. Xilikon. Vale. Baina, atzo, nire susmoa bazen, lagun gertuko baten urte betetzea zela. Banuen hor, baino, ze gertatzen da? Eta hemen ator maite dut eza. Ez dut bat ere maite WhatsAppetan, taldeetan, bidaltzen diren zorion mezu impersonal zerrenda horiek. Bale, ados nago. Seinak iristen dira eta tarteka urte betetzea ospatzen duenak edo urteak betetzen dituenak erantzuten du. Ei, eskerrik asko kuadrilla edo ei, eskerrik asko denoi eta bihotze batzuk jartzen dira edo musu batzuk. Eta handiken ordula ordenera beste batzuk eta ez ditut maite. Baina ze gertatu zen? Atzo WhatsApp talde hortan pertsona honi inor zoriontzen etzionez, zorion mezuen alerta gizatiarra diren pertsona horiek espazuten ere laguna zoriondu, nik ze pentsatuko nun. Inigo, okerrau, gaur eztek, xiliko nahi. Gaur goizen batek idatzi du, ei, barkatu atzo zure hortek ziela, eta ez da gizedan, meikasuen la letxe, banekinik zehose pasatzen nahi zalatzo, eta ez ditut bat ere maite orokorrean WhatsApp zorion mezu horiek, eta tira, hori nahi nuen kontatu, eta Regixabek esan digu, nire izenaren inguruan opari bat, nire nikean dago, Xabierrez... nire nikan dago. Basiker... Iker Basaguren adibidez izan liteke. Osondo, Basagoiti. Bai. Iker, bueno, badakigu Iker dela. Bueno, bai ez da diezagula. Eta guztia kontatuta, 10:27, saioa martxan jartzeko, bueno, saioa martxan dago, aspaldi beti esaten dut gaur saioa azten dela. Osondo, Iker bai, hurbiltzen ari gara. Goizeko 10:28 aurrera goaz, hasi aspaldi hasi gara eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Und dann steh ich vor mir. Ich bin hier. Dies ist ein uraltes Bild, das die Surheit verliert. Der Tiefblau der Himmel, ich muss den Gewinn, den Feuer Alhone, den alles nicht kantu hau, eskatu digu gaur Josune Belez de Mendizabalek bere sekzioa abiatzeko, baina uste dut ez dizuegula bapatean argituko zergatik. Und Geschichten im Sekundenschlaf schreibt dieser Schatten ist wie. Alemaniera da? Hizkuntza, Josune? Bai, ala da. Ez nik ulertzen dudalako, baizik eta horrela irakurri dudalako, eta horrela ziurtatzen dituztelako hainbat iturrik. Baina bai, alemanez abesten dute, eta zeinek abesten duen, ez duzue antzematen olako ahots ezagunik edo? Agian euskeraz abestuko balu? Tik, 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 tik. Ob diese davon einen göttlichen Plan. Nik erantzuna badakit. Akabaramos. Baina irakurri dudalako, ez identifikatu dudalako ahotsa, Nik ez da gizein. Egia esan, Ondo abesten du, baina. Bai. entzuten duzunean norbait, berez, euskaraz abesten duena beste hizkuntza baten, batzutan arraroa egiten da. Ui, Batzutan hizkuntzak kantakera ere aldatzen aldatu du. egiten du, bai. Niri asko gertatzen zait. Bai. Zer Ez esatu, pentsatzen ari nintzen. Goiurik esan du, euskeraz dakien norbait beste hizkuntza batean entzuten duzunean, eta pentsatzen ari nintzen gure herrian. Osea, iaia, egunero eta unero, baino beste afera bada hori. Abeslariak esan nahi nuen, eta ez euskararekin soilik ez egite. Ingelesez abesten duen norbaitek bapatean frantsesez egiten du album bat. Bai, oiko kontestutik eta kanpo bai. dagoenean edo ez. Eta Bai, ahotsa nik desberdina da. ez dut identifikatu pistan bato. Ez, bai, pista bat emagut. Neska bat da, eta neska honek hartu zuen parte olako, karo, ez noa pista errez bat ematera, baina orain ez dute gogoratuko zen olako, esango dut, lehiaketa zen, baina da, holan ahotsa eta kantua duten hoien lehiaketa, ustut ere, maskara batekin ere, ez dut esan nahi holan ze programa diren, baina bai, identifikatzen duzue. Holan abestiak... Izango da,
Instagramen jarraitzaile gehien dituen pertsona euskalduna. Vale. Uste dut ez da? Esango Ona, bai. Borja Semper. Ui, kasi. Lenguan aritu zinaten eminizketan, Itziar Ituñok dauzkala jarraitzaile pilo bat, telesail batzuk disparatu dituztenak, ez da? Claro. Es que, a ver, beste pista bat zen, euskal aktore bat da, La Casa de Papel ere telesailan parte hartu zuen, bueno, claro, erreza, bai, Itziar Ituño da. Duzu Gasteizko nazioarteko jantzerki jaialdiarekin, eta bagoaz orduan, Arabako hiriburura, ez? Zuzenean horrekin. Hori da. Begira, egin dugu bidaia, kanta honen bitartez, hain justu ere, bidaia izeneko antzeslan bat egingo duelako Itziar Ituñok, hemen Gasteizen estreinatuko dena. Entzuten genuen kanta, horren izenburu bera dauka, bidaia, Die Reise, alemaniarrez. Hau izan zen, begira, kontatuko dizuet, Markus Englert musikari alemaniarrak, Itziar Ituño euskal aktorea ezagutu zuen, La Casa de Papel telesaiari esker, eta jakindak Ituñok, ahots ederra daukala, izugarri ondo abesten duela, eskaini zion kanta hau egitea, nun eta Kap Verburg izeneko Alemaniako irian, gaztelu batean, bertan jaialdi bat egiten dute. Eta kanta hori, uztailan abestu zuten, hortxe gaztelu eder horretan, baina horretaz haratago, Ika Teatroren eskutik, proposamena ere ailegatu zen, kanta honen bueltan, egokitzapenean, antzeslan bat egiteko, eta hor sartzen da Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdia atzo aurkeztu zena Gasteizen, eta dauden hainbat eta hainbat antzeslanen artean, hauxe izango da azauraren 4an, bidaia izenekoa, Alos Kuartetek ere parte hartzen duen honetan, Amaia Elizaran eta Gorka Duran dantzariek ere parte hartzen dute, eta izango da estreinaldia Euskal Herrian da, disiplina anitzeko antzeslan bat, non Itziar Ituño aktore dagoen, besteak beste, eta azaroaren 4an etorriko da ona Gasteizko printzipal antzokira. Hori ikuskizunen artean gehiago dauz. Nahi dituzu gehiago jakin edo Inigo nahi diguzu musika jarri dozena, ezu egin Inigo. Konte guzu gehiago. Nik bidaia zari zinelako jarri dut hemen Albo California, eta gustora nebien. Michel Duco eta Caroline Phillipsen duo izeneko albumeko kantua. Baina tira, zuk jarraitu guzu kontatzen. Bai, badaude gauzak, kontatzeko begira. Esan bezala, Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdian, 31 ikuskizun egongo dira guztira, horietatik 10 Euskal Herriko konpainienak izango dira. Bidaia esan dugu, Ika Teatroaren eskutik, batzuk aipatuko ditut, Familia Sareka da, izeneko beste bat, Baibenen konpainiakoa, Supernormales. Hau da, jakingo duzue, zuzendaritza honenaren Max saria eskuratu zuen iaz, eta Iñaki Rikarte Gasteiztarra da Supernormales izeneko antzeslan honen zuzendaria. Hori ere, Gasteizen izango dugu. El Mono Habitado, hau da oso, Gasteiztarra den konpainia da, eta El Mono Habitadok aurkeztuko digu Guapa izeneko ikuskizuna. Hau, ari naiz pixkat Euskal konpainien artekoa, gero badira beste batzuk nazioartekoak, baina, gureak ere hortxe daude. Teatro Paraíso, 55 urte daramatza familia ikuskizunak egiten, eta gure artean ere izango da 2 obrekin, Kutxatartean eta Lorategia izenekoa. Dantza ere badaukagu, kasu honetan proiektu larruaren eskutik, Aritz López eta Jordi Bilaseka dantzariek osatutako taldea da hau. Eta Kukubazar, Mari Zurbanoen eskutik, Pez de Luz egitasmoa ekarriko du. Hauek dira
Euskal Herrikoak bai, Gasteizkoak ere bai, bueno, nazioarteko antzerki jaialdiak bertako produkzioei edo ekoizpenei bueno, tartetxo bat eskaintzen dielako ere, eta ongi etorria. Egia da euskeraz lan gutxi izaten direla eta ez Euskal Herrian euskeraz egiten diren antzeslana gutxi direlako, baizik eta batzutan, bueno, bakizu ez dela betetzen dela, zenbakiak eta ez dakitze, eta esan behar dut, euskarazko ekoizpenak eta antzeslanak beti betetzen direla printzipal antzokian. Hori horrela da. Hemen euskal komunitate potentea dugu Gasteizen Araban, gogotsu gaude, gauzak ikusteko, entzuteko, dastatzeko, eta ara juten gira, eta askotan gero gaztelania asko produkzioetan jende hori ez duzu ikusten, beraz, badago euskararekiko zaletasuna handi bat, eta arte eszenikoetara ere euskarak erakartzen du jendea, beraz, hortxe hor, puntualizazioa, txak! How I feel. Tira gara honenak, parlamentuan eta kongresuan euskeraz hitz egingo dute gure politikariek, baina zinemaldiaren inguruan aritu gara lehen ere, eta zinemaldian euskal ekoizpen eta euskarazko ekoizpen are gutxiago, eta, bueno, bada, zoritxarrez, oraindik ere, konstante egin mantentzen den errealitate bat. Bueno, jarraitu beharko dugu borrokan. Euskaratik eta euskaraz, herri hau egiten du, kanbio kabestu zuen bezala. And I always will. I know. Ze temazo. Hau da, Antonia de Johnson, da? Bai. Temaz, bai. Bai. Egit ondo fistful edo festful, nola oskatzen den? Fistful of love. Fistful. Fist, esku bete maitasun. Bai. Ja, fistful. Fistful, oie, txakur bat ez da? Fistful. Ez da pitbull, ez? Ez, hori ez. Con la mano para arriba, ez, hori beste bada. Balen txiribuelta. Bueno, esan dizuet ere, Gasteizko nazioarteko jaialdian badirela, hori, nazioartekoak, ez da, badibidez Biki Luengo, Nuria Espert, hoiek ere izango dira hemendikan, Zegeio, Peris Mentxeta, bebai, olakoak izango dira. Baina, egingo dugu beste txiribuelta bat, eta egingo dugu salto, printzipal antzokitik, nora eta Gasteizko antzokira, zaket ezaguna egiten zaizuen, seguro baietz. Euskararen etxea kulturrunea, bere izen ofiziala da Izaskun Arrue kulturrunea. Aspaldiko kafe antzoki formula horrekin gabiltzala hemen Gasteizen, azkenean onartu zen, obretan aritu ziren hemen Alde Zaharrean dagoen Bergara jauregian, hau dago Errementari kalean, eta, obrak amaitu dira, baina hemen txegabiltza, ez dakigula noiz irekiko duten. Atzo ere horren inguruan, Marian Anklares euskara zinegotziak hitz egin zuen, eta zenbait azalpen eman zituen, azalpen horiek hortxe daude, ez? Zer esaten du, oraindik ez dela ireki, ekipamenduak instalatzeko eta taberna martxan jartzeko atzerapenak direla medio, direla tartean hor, orduan... Kontratazio publiko izango da, tartean hori atzeratzen ari dena, eta... Eta, hau kudeatzen dute Lazarraga elkarteko kidek, eta, egon dira istiluak, eta euskaltzale mundua, eta, azkenean kulturaren mundua, ze hori izango da hor kulturruneak batuko duena, ezta? Hortxe gaude, zain, eta batzuk, bauzkagu proiektu batzuk, estreinatzeko horrenpean daudenak ere bai, hortikan ere saridunak izan zienak, eta, urtebeteko atzerapenarekin goazela. Noiz irekiko duten Gasteiz antzokia, Izaskun Arrue kulturunea? Hori ere bada galdera, baina horren erantzuna ez dakagu. Badoko gogoa, lehengo batean ez zergatik iritsi zen nirera Izaskun Arrue antzokiaren inguruko lotura eta hau eta beste, Gasteizko lagun batekin ari nintzela, eta itxura ederra dauka, irekitzen denean han izango dugun leku horrek, eta egia esan, lehen bailen ekipamendu eta bestelako arazo guztiak konpontzen dituzten, ze bai oso... kulturarako oso gune garrantzitsu eta ederra izango dela dirudi, ala espero dugu, eta
Eta itxura hori beintza badauka Josune. Obrak amaituta dagoeneko gauza batzuk ikusteko aukera izan da, eta, bueno, badirudi oso txukun geratu dela, ez? Bai, irudi batzuk ikusteko aukera ere izan dugu, egia esan nik arkitekturaz ez dakit, eta itxuraz bakarrik oso ederra da. Gero badira hor zurrumurru batzuk, edo igual, ez dira zurrumurruak baizik eta dakitenek esaten dute, igual txikiegia egin dute eskenatokia. Bueno, a ber, ez dakigu, nik kuriositatea daukat ikusteko, Hortikan bagomen dago olako bizita gidatu virtual bat, bere egunekoa, baina duela urtebetekoa edo, eta, bueno, horren zain, a ber, gero topatuko ditugu alde onak eta alde txarrak seguro, bertan gaudenean, basango dugu estua den edo ez, edo zer. Zoritxarrez normalean, askotan gertatzen da, gehiegitan, horrelako gauzak egiterakoan, oholtzetan egoten garenon iritziak, entzuna kaso bai, haintzat ez dakit gehiegi hartzen diren, eta hori bada gaitz endemiko bat, eta oso arkitekto gutxik hartzen dutela, egoa nolabait beste leku batera eraman, eta benetan pragmatismotik lekuek behar dutena aintzat hartzeko erabakia, ez da. Gehiegitan gertatu da, edozin ingurutan antzoki baten inguruan aritu denak, eta antzoki baten proiektuak ezagutzen dituenak, badaki, askotan galdetu bai, haizu, eta hau, eta beste, ze beharko zenukete, eta baina, gero, iristen da, errealitatea eta errealitatea zoritxarrez bestelakoa izaten da. Beraz, bueno, ikusiko dugu holtza hori eta bestelako instalazioekin dabiltzan kontu horiek moldatzeko modukoak diren eta ez dituzten arazo gehiegi ematen zen. Uste dut, beti egoten dela zerbait. Bai, nik ekarriko dizuet ona, azken berria baldin eta inoiz sartzeko aukera daukagun, esan nahi dut, ez dakigun ez noiz igiko duten, bueno, baina, bai, ibiliko gara horren inguruan. Eta begira, orain, beste txiribuelta bat, eta ja, antzokiak hartu ditugunez ja aitzaki, gaurko txiribuelta honetan, Orlando lanari buruz itzeingo dut, bihar, bueno, itzein bakarri da, itzordua, bihar Gasteiztik baldin bazabiltzate, Feliz Petite antzokian, Orlando lana dago, dakizuen bezala Virginia Woolfen lana da hau, liburu batetik abiatuta noski, eta zer eta dakizuen ere bezala, Estatu Espainolako hainbat hiritan nun Vox sartu den udaletxeetan, eta zentsura pairatu duen obra da. Orduan, nahi duenak aukera daukana zergatik egongo zen hor zentsura Orlandorik kaina ematen. Ikusi beharko da, bihar, esan bezala, Gasteizko jabetze feminista eskolak, horrekin abiatuko du bere aurtengo programazioa, Feliz Petite antzokian Gasteizen. Hor itzordua. Baina galdera zer, ja astu egin zaigu? Zeinekin egingo zenukete zuek? Duetoa. Zeinekin. Gartxoten dueto batzuk egin ditu dagoeneko, Zaio asko geratzen dia egiteko. Euskal Herri mailan, ez da horrela pixkate sasi filosofiko jarrita, gustatuko litzaidake nere etorkizuneko niarekin. Imaginatzen naiz, 75 urtekin posible balimada bizirik. Eta igual, dueto politu bat izango litzake etorkizuneko zu, ez dakit jantziago edo tristeago, ez dakit ze izango zen, baina ulertzen dira, ez hotxa beste 35 urte bizi izan dituen ni horren ahotxarekin, ojo. Bigarren ahotxa, goitik, orain goztuk egingo luke, 35 urtekoak, akaso ahotxa beste perfileten izango. Bai, ez dakit gustatuko litzaidak, eta gainera beti, ez dakit, musika sortzen ibiltzen galerok ere, beti fantasatzen dugu pentsatu nahi dut, oraindik ere egin ez dezune abesti tzar horrekin, orduan duetoa izango litzake, nire 75 urteko niarekin, eta oraindik eginda ez dagoen abesti tzar batekin, ez dakit gehiagi eskatzea ez dute den. Nik egia esan, baditu dalako datozen hilabetetarako bat urte amaitu aurretik aterako den kolaborazio bat, beste abeslari batekin, ez dute esango norden, urrengo diskorako ere badaukat dagoeneko abestu izan dudan, baino inoiz grabatu ez dudan pertsona batekin beste dueto batola buruan, beraz esango dut, pixkat planetan ez dagoen zerbait, eta nahiko xume gertura jota, Imanol Ubedarekin egingo nuke. Bidertzean talde izan zen momentu batean, manik 16 urte nituenean edo gure erreferente, bai
kantugintzagatik, bai Joserra Senperena pianista hortze golako eta jamonista, eta batzuk flipatzen genuen berarekin, eta Doniño Errez proiektuan orain ari den Imanol Ubedarekin, gustora egingo nuke kantu bat. Goiuri? Zuk lehen esan ezu aizea webunekin egingo zenukela, sarreran? Bai, ikastaro bat egin berdulako, eta nik ez dakitelako ezerrez musikaren inguruan, eta agian zerbait ikasiko nuelako. Baina, badakizuen, ni Euskal Beyoncéa naizela. Eta ordon, nik uste dut Euskal Herria eta Hollywoodeko mundu hori elkartzeko oso beharrezkoa dela Beyoncé eta Goiuriren arteko kolabo bat. Vale, ingo du gauza bat, aizea webuni eskatuko diogu, eta segituan agurtuko dugu, berak orkestazioa egin dezan. Zoragarri. Eta nungo sinfonika nahi duzu, hori berak aukera dezala, orkesta berak aukera dezala. Hori aizeak aukera dezala dena, bai. Aizea webun egunon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo egunon, mila esker. Labur, Josune agurtu horretik galdetuko dizugu. Goiuri eta Beyoncéren arteko kolabo batean, orkesta sinfoniko bat orkestatzeko aukera bazenu, ze orkesta sinfoniko izango litzateke? Ez daki. Igual ingo nuke Euskadiko orkestakin, ez? Batuko zara. Bai, gustora ingo nuke. Maila handiko orkesta dugu etxean eta hori baliatu behar da. Josune Belez de Mendizabal, bazu agurtu egingo zaitugu. Mila esker. Bai, astelenean bueltatuko gara, zaindu asteburuan, kafe asko hartu, eta hori. Eta haupa zuek, oso tarte politia pasa dut zuekin, Sarka handi bat. Aio. Goizeko 10:47, egia esan aizea webunduran gurean izateko gogoa, bagenuen aspaldi, aitzakiak ere asko ikusi izan ditugu, emakume musikagileak, historian zehar gurera ekartzeko egin dituzten lanengatik, Judith Monterorekin ere inoiz hemen izan dela hitz egin dugu aizeari buruz, baina ez da aukera orain arte suertatu, bidea abiatuta aukera gehiago suertatuko dira, aitzakiak ere asko izan zitezkeen, baina gaur hartu dugun aitzakia hain zuzen ere musikagela, Donostia Kulturak antolatzen dituen musikagela ikastaroen baitan, musika konposizioaren astapen tailerra antolatu dutela, aizea webunek eskeniko du tailer hori, edo zuzenduko du tailer hori, eta nahi genuen jakin nola gertatzen den, nola egiten den musika konposizio astapen tailer bat. Aizea, egunon, esan da bezala, aitzaki asko eta etorkizunen ere topatuko ditugu, baina gaur, aitzaki txoni heldu diogu, eta bada gauza polilla, musika konposizioan astapenetan jartzeko tailerra. Izenak bera oso erakargarri egiten da, pentsa zenbat, dagoeneko izen emateko epea zabaldu zen, eta itxi aurretik plaza guztiak bete direla. Bai, hori da. Mila esker gonpina behaengatik. Eta, bai, egia esan, harrituta nago, eta oso pozik ze, harrera oso ona eduki du. Eta, planteatu nuen ikastara hau, entratu nintzen hor Egiako Kulturetxean ensaiatzeko eta lokal batzu daudela, taldeentzako, eta pentsatu nuen, askotan, pena ematen dit, jendeak ez jakita edo ez disfrutatzea gehiago konposizioa edo harmonia, askotan usteet gai hauek tratatzen diala era batea ez diala oso interesgarriak edo kontserbatorioko gauza diala bezala, eta orduan esan nuen, igual polita izango litzateke planteatzea alako ikastaro bat, eta, jendeantzako, baina baita ere, jotzen dutenentzako, beste musika beste era batean lantzeko edo, disfrutatzeko. Hoi izan pixkat aitzake eta jo nintzen, oain dela urte bat genuen lehendabiziko ikastaroa, eta gustora egia esan. Aizu, ikusi dugu, musika ezagutza oinarrizkoa edo duen jendeari zuzendua, alegia, minimo bat ezagutu behar da, nolabait esateko, ez dakizen baden minimo hori, instrumentu bat jotzea, instrumentu bezala askotan baztertzen dugu ahotsa, eta bere ahotsa ezagutzen duen eta landu den norbait izan daiteke instrumentista, nolabait esateko, baina harmonizaziorako ez dakit akaso jakin behar da jotzen, zema jakin behar da, horrelako ikastaro batean murgiltzeko? Bai, ez da galdera erresa, eta nire bai askotan planteatzen dut. Gero ere da taldearen arabera, baina bai niretzako behar dezula batez ere interesa,
Ze igual, endabeziko klasea jutezea eta esatezu, ai ama, baina bueno, nire bai hortarako laguntzeko nago, eta orduan materiala bidaltzen dut, orduan usteet interesa edukitzea, instrumentu bat jotzea edo abestea, bueno, ahotsare instrumentu bat da, eta igual, pixka bat solfeo gauza batu jakitea, pixka bat nola idazten dian notak, ze askotan baiten dugu, gauzak entzun, edo partiturak analizatu, baina hori, taldearen arabera ere. Así que, bai. Beraz, komposiziorako esango dugu zuk zuzendu, baina badodela bi elementu bez, melodia eta harmonia nolabait esatearren. Orduan, pentsatzen lanketa hortik hasten duzuela, ez? Pixkat akordeak eta zer diren, harmonian nola kokatu, eta gero horri melodiak osatzen joan, edo alderantziz, nola izaten da pixkat prozesua? Bai, bira, eske egin ditut orain arte bi ikastaro eta oso desberdinak izan dira, ze hori oso dizut. Osea, nire gustatzen zait ez eramatea dena base bat eramaten dut prestatuta noski, baina gero gustatzen zait jendearen interesa jarraitzea. Orduan, adibidez, claro, askotan ere teoria asko sartzea, ez da oso, jendeare aspertzen da, edo, gustatzen zait bestera batea irakastea ere, eta orduan batzutan beste ariketa batzuk planteatzen ditut. Adibidez, esan nien, venga, aukeratuko dut kuadro impresionista bat, ez? Eta hurrengo klaserako ekarri behar duzu zerbait, kuadro horren musika. Izan daiteke akorde bat, nota bat, emozio bat, komposizioa ere bestera batea lantzeko, ze askotan, klaro, nire badezu kuarteto bat idatzi edo zerbait orkestratu, urte asko behar dituzu, ez? Gauza guztiek ikasteko, baina, nire ikasleekin ere, nire klase partikularrek ematitut pianokoak, baina, azkenean ikasle guztiak bukatzen dute konposatzen, osea, bai hasi berriak, bai denbora asko daramatenak, eta gustatzen zait, konposizioa ere bestera batea lantzea. Pixkat, bildur hori kentzea, ze ematen du ez komposizioa, edo zerrek konposatzeko, behar dituzula ezak zenbat urte harmonia, ez da, uste bestera bateare landu daitekela. Hori da nire... Bai, gartxo dagoat hemen orpeiarekin horrela egiten. Ez, nola ari zen esaten, aizea ari zen esaten, badago, ez, askotan, nik uste konfiantza falta dela, eta jendeak komposizioa aizeak ondo zioen bezala, alako amildegi bat bezala ikusten duela, eta badirudi izan bartzeala eminentzia bat, bai harmoniarena, solfeoarena, eta askotan oso gauza intuitiboare bada, ez, atrebitu eskero, gero ja hemen aizea entzun da, inbidiare ematen dit, askok intuitiboki egiten dugun horren atzean dagoen jakinduria hori jakingo bagenu, ze beste lekuetara joango ginateken. Ala ez, hori ere inoiz ez dakizu, baino benetan interesgarria da, nik mila aldez esan dizut inigo, ze gogoa daukadan egun batean pianoa jotzen ikasteko, pixkate bada ere, eta hemen entzuten, ezin naizelako apuntatu, bestela, abera, arte bat iteiten. Pianoa aipatu du Gartxotek aizea, zu pianista zara, pianoa kaso bai da, ez? Komposizioan pixat oinarrizko instrumentu hartzen den instrumentu bat, harmonizatu eta melodiak sortzeko duen, gaitasuna horrengatik eta beste hainbat arrazoiengatik, ez? Baina pentsatzen dut horrelako ikastaroetara ez instrumentu asko jotzen dituzten musikariak hurbilduko direla, eta kaso instrumentuaren arabera pixka bat funtzioa komposizioan, funtzioa edo konposatzeko ordena ere, pixka eta kaso aldatu egiten dela, ez? Harmonizatzaileak diren instrumentua, piano bat, gitarra bat, edo akordoi bat, edo, direla, ez? Akordeekin lan egiten ohituta dauden instrumentistak, eta kaso, oboista bat, edo klarinetista bat hurbiltzen bada, melodiarekin ohituagoa dagola, eta horre sortuko direla, ez? Norantzak pixkat ezberdin izateko aukera konposatzerakoan edo. Bai. Justo hori da ere polita, ez? Planteatu nituen ikastaroek, nire bai, ematitu klase partikularrak, baina ez da berdina taldean ikastea. Niretzako oso polita da, ze adibidez, lehen urtean hori zeuden pianista batzuk, gitarrista batzuk, abeslariak ere apuntatu zian, orduan, askotan behaien artean ere, ariketa batzuk ziren. Venga, jarri binaka, eta bain inbarrezute, bien artean zerbait, ez? Eta orduan, bestera batea ere lantzen da. Ze nire komposizioa ikasi nuenean kontserbatorian, 4 klase kide ginen, ze, oso plaza gutxi daude eta 4 ginen klasean. Eta, baina oso polita zen ikustea, zure, klasekidearen ariketa, eta bere galderak ez, eta orduan uste, bestera batea, beste gauza batzuk, eta galderak eta hausnarketak sortzen diala horrela taldean, eta hori oso polita da, ez izatea dena pianistak edo denak abeslariak, hor, hartu eman bat egotea.
hemen ari gara entzuten, Aizea Webgunen paisajes, bigarren, mugimendu edo bigarren zati edo kantua, ikusten dugu, konposizio besaterako Aizea, konposizio instrumental badala, esan diguzu zure ikastaro horietan ahotsak ere egoten direla, estilistikoki ere pentsatzen dut, denetatik edo gertatuko dela, ez? Joera klasikoagoa, instrumentalagora edo jotzen duen jendea, popetik gertuago dagoen jendea, pixka bat denetarik edo gertatuko dela hor barruan, ez? Bai, niri hori ere gustatzen zait, kuriosa da, pentsatzen nion orain sartu baino lehen, askotan jendea pentsatzen dula, nola, ni, musika klasikoa ikasi dut, ez? Gehienez, pianoan ere asko jodet musika klasikoa, pentsatzen dutela bakarrik musika klasikoa entzuten dudala. Eta kuriosa, juten ez kontzertu batera, baino, entzuten duzu hori, eta bai, musika gustatzen zait, ez entzuten bakarrik, jendea imaginatzen du nagoela etxean Vivaldi entzuten, ez? Eta hori bakarrik entzuten dudala. Orduan, ikastaroetan ere berdina da, ez? Osea, adibidez, ikastaro hontarako pentsatu edo gauza bat, adibidez, ingoet, itxasoari buruz zenbat obra egin diren, adibidez, ez? Eta konpositore eta desberdina nola tratatu duten tema hori, eta orduan hor ikusiko ditugu garai desberdinetako eta estilo desberdinetako obrak. Osea, pixka bat, dena, bai. Ze interesgarria. Zoritxarrez, musika konposizioaren astapen tailerrerako plaza guztiak agortu dira, bai esango nuke Aizea, euskerazkoak eta gaztelerazkoak agortu dira, baina ziur etorkizunen ere musikagelak, are gehiago horrelako arrakasta izan da, berriro ere aterako dituela, eta beraz entzulea gutxi gora bera geratu balin bada, gaur azaldu dugun honekin, egon dadila adi, edo idaz dezala musikagelara, alerta piztutzeko. Entzulea eta esataria. Bai. Aizea, joan dadila ondo ikastaroa, esan dakoa, taldea ezagutzen duzunean, hor joango zara ez, talde horri egokitzen ikastaroa, baina benetan oso interesgarria iruditu zaigu, proposatzen zenutena eta horrexegatik tartetxo hau, baina, sarreran esan dudan bezala, gauza asko egiten dituzu, Aire Akademiatik eta Aire Akademiatik kanpo, eta joango gara harremanetan eta gauzatxoak kontatzen, ze esaterako jakin badakigu, nik lehenguan hemen entzun dituen telesail zaleak direnak, telesail bati buruz izketan, eta nik esatzen niri telesail horrek sonatzen dit, baina sonatzen zidan ikusi nuelako Instagramen Aizea Webgunek egin zuela soinu bandaren orkestrazioa. Eta tartean ere beste musikari ezagun eta lagun batzuk zeudela. Eta ze gauzak, tira, horre Goiuri irakusten ari zaigu zure webgunea. El cuerpo en llamas izan da, zure lanketetan edo, izan den azkenekotakoa edo, ez da? Hori da, bai. Aitor Etxebarria konposatu du, eta, tema batzuen moldaketak egin dituen orkestarako, eta oso pozik egia esan, oso, bai, kontentu. Musika banden munduan eraritzen zarela badakigu, beraz ez dakit zinemaldia badator, akaso beste deitxo bat eroriko zaizu, musika banden inguruan hitz egiteko, edo nor daki. Aizea Webgun plazer bat izan da, mila esker, segi ondo, eta izango dugu elkarren berri. Mila esker. Izan ondo, agur. Agur. Eta Frantziasko Tristanoren tokata honekin egingo ditugu goizeko 11:00 bidean diren hurrengo 50 segunduak, ze informazioaren tarteare behar dugu 11:00 boletinen. Goizeko 11:00 18 segundu besterik ez, eta horrek esan nahi du bagoazela abiatzen naiz irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, antxe prest dugu Egoi Belategi lankidea, eta dagoeneko martxa hartu dugunez gaur ere aurrenekoan aterako zaigu Egoi. Belategi, egunon.
Egunon, baita zuei ere, bigarren kafeako parte hartzaile eta entzule guztiei, 11 puntuan goizeko ordunetan kontu bakarra nabarmentzeko, ertzaintzak gizon bat atxilotu duela, Zornotzan duela urte bete bertako bizilagun baten desagerpena dela eta Ogenbarren auzoko kale bat itxita egonda atzoko egunetik gertakari honen ostean. Ertzaintzak naizi baieztatu dionez, operatiboa iazko irailean herriko bizilagun bat desagertu izanarekin lotuta dago. Gizonezkoa atxilotu zuten esan bezala operazio honen baitan atzoko egunez. Iturriok azaldu dutenez, ikerketa kriminaleko zerbitzu zentralek, polizia judizialak, brigada mugikorrak, txakur unitateak, polizia zientifikoak eta Durangoko babes zibileko baliabideek parte hartu dute operatiboan. Gutxienez, etxe bizitza bat erregistratu dute eta epaileak sumarioa sekretupean garatzeko agindu eman du. Dena den, Radio Vitorian egindako elkarretzetan Josu Erkoreka Lakuako segurtasun sailburuak adierazi du ikerketa sekretupean izan da, ezer gutxi dagoela aurreratzeko gertakerari dagokionez, baina informazio baliagarria bai eman duela ikerketa joan den urtearen amaieran desagertu zen ustezko biktima bati buruzkoa dela baieztatu duelako eta hilketarena dela ertzaintza jorratzen ari den hipotesi nagusietako bat. Ikusteke, nola garatzen den guzti hau Zornotza aldean, goizeko 11 bat errepidetara begira badirudi lasai ditugula Euskal Errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera ez baitago aparteko gora berarik. Onaino gaurko boletina, konexio berriz ere bigarren kafearin, gero arte. Eskerrik asko egoi belategi, esan da bezala guardiko 12etan informazio gehiago eta guk aurrera egingo dugu, musikaren orduan murgilduko gara, naiz eta nahiko musikari bagin biltzan azken minutu hauetan ere, hain zuzen ere Maria Elizalderekin gartxotun zain letonak izandako, doinuetatik aratzago solasaldi hori entzun behar dugulako, eta bitartean pres gara, soinu proba martxan jartzeko, ze segituan Asier Beramendi ere, hemen gurekin elkarrizketa akustikoan entzuteko aukera izango duzue. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago podcastaren atal berrira badakizu hemen astero biltzen garela jendearen kantu kutxun batzuk ezagutu eta gure belarriak pixka bat gozatzeko. Emozioa handiz aurkeztuko dizuete aste hontako gonbidatua, bera Maria Elizalde da eta aipatuko nuke bizitzak eta holtza gainean aritzeak parean jarri didan izugarrizko gizaki puska dela bera. Asko maite dut, eta gogoa handiz ekarri dut ere, bere kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutzera programa honetara. Eta asko luzatu gabe, telefonoaren bestaldean ze gomendio egin nahi izan dizkigun entzungo dugu. Abestiekin hasteko, aukeratu duten lehendabiziko abestia, SES talde gallegoaren Como eu kanto da. Egia da azkenko urteetan, maiz aditu justela gallegoz abesten duten taldik, eta nahiko zaila egin zait kanta bat konkretuki aukeratzea. Orduan, zergatik bereziki kanta hau? Alde batetik izan daiteke emakume honek kantatzen duen aldiro edo bere ahotsak transmititzen diten lasaitasunagatik eta goxotasunagatik dela, minon baita ere uste dut izaten aldela, udara hontan lagun eta familiekin bizitu nun azkeneko momentutako batin, abestia gustatu batin jotzen ari zirelako. Eta orduan, oraintxe bertan morrina sartzen zaiten aldiro, kotxean batez ere noala, kantagoa ditzen dut, eta desente laguntzen dit, sensazio hori errexago eramaten edo, sensazio hori pixko lehuntzen. Para cantar como a mí, para cantar como eu canto, para cantar como a mí, para cantar como eu canto. Ese cantar que botaches, dime que encho aprendiu. Ese cantar que botaches, dime que encho aprendiu. Aprendiu mo miña boa nai da nai que me pariu. Para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a mí,
para cantar como eu canto. Levo unha pena moi fonda cravada dentro da alma. Levo unha pena moi fonda cravada dentro da alma. E habíasme de picar que con iso me pasaba para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. E esta miña compañeira cos ollos que ten na cara, esta miña compañeira cos ollos que ten na cara, non hai rapaza nin mozo que non queira namorala para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. Busco gracia, e máis donaire. Busco gracia, e máis donaire. Unha ruada por ela e non andaba no baile para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto, para cantar como a min, para cantar como eu canto. Hortxe Maria Elizalderen lehen kantu aukeraketa, SES taldearen como eu kanto, enuen ezagutzen, eta ez dakizu ez de plazerra den, ezagutzez diren kantuak gustoko bihurtzen direnean, beraz Maria, mila esker hemendik talde eta kantu puska hau gurera ekartzegatik. Ea bigarren kantu kutxun bezala, zer ekarri nahi izan diguzu? Aukeratu duten urrengo abestirako ere zailtasunak izan ditut, ze argi neukan Dibederren abesti bat aukeratu nahi nuela, baina ez nekien ziur bere bakarlari laneko abesti bat aukeratu nahi nuen edo Perjan taldekoa. Urteak daramatzazkit artista hau entzuten, seguraski gaur egun eta urtetan zehar gehien gustatzen zaiten gizonezko ahotsa bai delako, eta, bueno, Society aukeratzearen arrazoia, seguraski ere azken aldian desente entzuten duten abesti bat delako da. Alabari askotan jartzen diot lo egiteko Dibeder, eta, bueno, bere garaian gehiago euskaraz entzun nuen abesti bat zen Bizaldik euskararatu zuelako, baina gaur egun ingelesen entzuten ari naiz, eta aurreko abestearen arira lasaitasuna, xamurtasun pilo bat transmititzen dit, eta nire aukeraketa barruan, bai edo bai, gizon honen ahotsa egon behar zuen. It's a mystery to me. We have agreed with which we have agreed. And you think you have to want more than you need. Until you have it all, you won't be free. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. When you want more than you have, you think you need. And
when you think more than you want, your thoughts begin to bleed. I think I need to find a bigger place. 'Cause when you have more than you think, you need more space. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. There's those thinking more, less is more. But if less is more, how you keeping score? It means for every point you make, your level drops. Kinda like you're starting from the top. You can't do that. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Society, have mercy on me. I hope you're not angry if I disagree. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Hortxe Eddie Vedderren Society abesti puska, Into the Wild edo Hacia Rutas Salvajes pelikularekin ezaguna egintzena, okerez banago, eta izugarrizko kantua. Ez dago beste askorik Eddie Vedder aski ezaguna da, bai Bakarka eta Pearl Jam taldetan aritzeagatik, eta plazerra. Abesti hau ezagutzen nuen, maite dut, eta eskerrik asko, gurera ekartzeagatik, Maria. Ea 3. kantu kutxun gisa, ze aurkeztu nahi izan diguzun? Ba, erabaki duten 3. kanta, Bananas taldeko Ulia kanta da, eta egia erranta, ez zait batere kostatu kantago erabakitza. De hecho, Gartxotek proposamena luzatu zidanin, lehenengo kanta etorri zitzaidan burura hausi izan zen. Uste dut horren arrazoi izaten aldela, alde batetik musika estiloa, eta bertzalde batetik, konektatzu dutelako pilo bat gazte garaitan talde bat edo abesti berri bat entzuten zenuenean eta pila bat gustatzen zitzaizunean buklean aditzen zenula konstanteki, ba nik uste berdina gertatu zaitela talde honekin. Berriro sentitu dut garai hoietako sensazioa eta bizipena, eta bai musikaldetik eta bai sensazio horrek transmititzen diten guztia momentu honetan Bananas taldea delako.
Ibaietzea dabil, berriz bueltako bidean, urak galdetu dit, nola daramak nekea, garesti baita beti, ez bere iztea, boza eta pena, zuri garena, ez ere zena, jalazu lekurik, azalean, zoriona ezen, ezen, banderatzeko, sentitzea ezen, nire lehentasuna, baina gertu ziren. Arrazionaltasunek agarria, itxasoratu nahi dut, itxaso bat izan, odeiatzik ez duena, ez dire aitzen zure izaki, ez arrazoi ez arazo, eta olatu artean, loratu behar orain, non gordea ingurai. Agurraren ubeldura, jadazu lekurik azalean, zoriona ezen, ezen banderatzeko, sentitzera usan, du nintzenean, desagertu ginen. Hortxe Bananas taldearen Ulia kantua, hau ezagutzen dut, beraz, eskerrik asko Maria gurera ekartzagatik. Programari agur esateko, entzun dezagun Mariak ze gomendio ekarri nahi izan digun laugarren kantu kutxun gisa, eta zuei, urrengo astera arte, entzule. Ondo segi? Bueno, eta bukatzeko, nire laugarren kanta kutxuna, La abestia da, Fitxis versus Lomosena. Hau aukeratzea ere deixente kostatu zait, hasiera batin azkeneko diskako hauen xuxurlatuak kanta aukeratu behar nuelako, baina pentsatzen hasi naizenean politagoa iruditu zait ezagutu nuen garaiko kanta bateri referentzia egitea. Uste dut 2014 urtin ezagutu nuela, Unai Pelaiori esker, lesakan egin zuten kontzertu batzuen arira, eta kanta honek, bai alde batetik nire lagun min bat pila bat horitarazten dit, asko gustatzen zailako Fitxis versus Lomos, eta bertzaletik nire bizi pertsonalean, talde honek eta bereziki Beñat Antxustegik, izan duen presentzia izugarria delako. Orduan abesti hau, garai horietan hasi zenari omen eginez erabaki dut. Urte hauetan gauza asko aldatu dira, baina hor beti izan dira gai batzuk ezkutuak.
ezetza jasotzeko beldurrak azaleko bihurtu gaitu lotxazko momentu burriak isilunez ondira la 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 bella aquesta nit la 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 Keep Calm and Bigarren Kafea. Ez dira urrun geratu ametsik ederrenak Etxe bat sortu genuen behin, mimoz, urak, egiak eta katarsiek ere teilatupe bat behar zutelako. Atariko armarrian argi irakurri ziteken, atik bera joan behar zuela bideak. Atik bera joan zen, eta nekez baino pena zutzi genion bidea egiteari. Gure buru gerran bizirauteko. Atik bera gertatu zena da. Etxegabetzearen sufrimenduaren osteko terapia poliki eta bakarrik egin behar omen da. Kanpoko ikuskizuna alboratu eta norberarekin bakea egin bizi. Leku eder izateari utzi zion bazterraz gozatzeko berriz. Bere izenpean Eraul edota Blankita Karrakela proiektuetan aritutako edo dabilen musikaria dugu gaurkoan gurean. Asier Beramendi. Eta Asier Bera ze mendi mota den ezagutu nahi dugu. Ongi etorri gurera Asier eta lehenik eta behin eskerrik asko gomita onartzeari. Arratsaldeon, mila eskertu behi, benetan. Izugarrizko ilusioa egin zidan lehengoan, WhatsApp ez ona etortzeko gonbida pena luzatu genizunean, zu ilusioa berreskuratzen ari zinela entzutea, eta galetu nahi nizun non galdu zen eta zergatik eta nola berreskuratu den. Jo, egin duzune aurkezpen eder horretan nik uste nahiko argi esan duzula. Bueno, detaile askotan nola sartu gabe, bai izan zen pixka bat, askotan intentzio honez beterik dagoen jendeak mina egiten dio elkarri, eta hola modu simplean esategatik nik uste etorre hasieran edo lehenengo, Eraul izan zen lehenengo formatu horretan, dinamika pixka bat mingarriak sortu zirela gure artean, eta babesleku bat izan behar zen zerbait, utzi ziola hori izateari, eta gero ibili garela, ibili naizela, ibili naiz, pixka bat ilusio hori berreskuratu nahian, edo musikak eskaintzen zidan babesleku hori berriz aurkitu nahian. Norbanakoa eta talde dinamiken arteko talka esan, baina funtzionamendu horiek ohikoak dira eta asko ezagutzen ditugu, baina pixka bat ere ezagutzen zaituen entzulearentzat, nire ama kasu, eta beste askori izango dira, egiguzu pixkat zure bidearen radiografia txiki bat ere baiz, Eraul
bueno, talde ezaguna hemen, ingurua mentzat, eukitzen duten zuen bidea, zuen disko puska ere bai, baino Asierrek talde dinamika hori baino lehenago ere musika izango zuen bide lagun eta WhatsAppean esaten zenian bezala terapia. Nola sortu zen ere dinamika hori, ez? Taldean nundik zatoz, ezaitu nintzako, nik trampazen, nik badakit baina, nundik dator Asierren musikaria? Niretzat, egia esan, guzti hau, ez dakit, baina nik esango nuke, niri burua datorkidan lehenengo pentsamendua da pixka bat karreran aldatu nintzela asko, ez? Eta hor, ni nengoen ondo, gaztetan uste nahiko arazo sentimental, emozioekin loturiko hainbat kontu nituen, eta karreran pixka bat hauei aurre egiteko, aldaketa handi bat egin nuen, saiatu nintzen edo hasi nintzen egiten, eta horren ondorioz hasi nintzen idazten. Hasi nintzen idazten testuak eta poema txikiak, batez ere, karreran itzulpengintza ikasten nuelako eta idaztea etzel oso ohikoa zelako guretzat, baina niri bereziki gustatzen zitzaidana idaztetikan eta sortzetikan zan niretza bazekala irreverentzia puntu bat, zeren etzan nik nire burua ez nuen inoiz ikusi edo ez nuen inoiz pentsatu horrelako gaitasun batekin, ez? Inolako idealizaziorik gabe, baina usteet sormen hortan aurkitu nuela sentiberatasun bat, nik agian ni nintzela lehenengo pertsona harritu zena, bai, eta hori nire buruari ukatzen zioena, ez? Eta hortik hainbeste gustatu zitzaiten sortzearen prozesua sortzen nuena baino gehiago, askoz gehiago, eta esan nuen, saiatuko naiz kanta batzuk egiten, eta egin nituen kanta batzuk, eta hola. Azken finean, ohiko historioa izaten da ez, barruan daukagun sentimentu pilak eta horrek behar duelako, bide bat egin akaso ala hartzen duelako. Ari nintzen hausnartu nahian askar galdera bat egiteko eta hausnarketa pixketa askatu zeidu baino. Badago hor zerbait ez, prozesutik argira edo, inoiz ez dudan oso ondo ulertu nire buruan behintzat zergatik gertatzen den, ez? Ze katarsi hori eta terapia hori sorkuntza prozesuak ezuk, epatu zen bezala nire gehiago gustatzen zait, baina gero badago momentu bat, eta pentsatzen dut hor sartzen dela beste zerbait ekuazioan, nun hori erakutsi egiten duen artistak, ez? Eta erakuste prozesu horretan gainera hauskortasun, beldur mordoa agertzen dira, iaia gure terapia horri lanak gehitzen dizkigu, tala eta gauziz ere egiten dugu. Eta ez dakit oso ondo zergatik egin dezakegun esir. Nire ustez, egia esan, nuke jakingola azkar eta argi erantzuten. Nik benetan esango dizut, niretzat delako, gaizki gaudenean lagun batek esaten dizun bezala, zegertzatzen zaizu, bazkenean kantak edo testuak edo dena delakoa sortzen balin badu nire burua hobeto ulertzeko eta nire minak askatzeko, erabilitzaket baita ere komunikatzeko, ez testuak eta sortzen ditudan gauza horiek. Eta baita ere, katarsi hortatik ez, askotan sortzen dena, niretzat agian minetik sortu duan arren, beste pertsona batentzat, baliteke esan nahi erabat ezberdina edukitzea, eta hori niri oso ederra iruditzen zait, eta oso izugarria da hori, zuk sortzezunean zerbait zuretzat oso iluna dena eta kriston mina daukana, eta batean esatizun horbait, niri hori gustatzen zait izugarri zeren, agian baita ere minetik bizi du, eta horrela interpretatzen du, baina askotan ez da horrela, eta horregatik adibidez, esango nizuke, egiten duguna ez dugulako guk amaitzen baizik eta hartzen duenak. Urrun horregatik agian. Eta aipatzen erantzun ona, utzi dazu erantzun nerea da, sortzailearen eriotzaren teoria. Bai, ostras. Eta aipatzen zenuenaren arira, eta lehengoan ere WhatsApp ezari ginela gauza batzuk apuntatu nituen, zen oso deigarriak izan ziren. Piskat, inigok apuntatzen zuen azkeneko salto horretan, zugoatzen naiz, atretzoa hitza aipatzen zenuela. Ez nuke esango konnotazio negatiboarekin, baina egia da norberaren barne prozesuak plaza ezagutzen duenean, hau da munduratzen denean ez, tamalez sorkuntzak baduela atretzo eta funtzionatzeko modu bat eta bide eta plaza ezarri batzuk,
Eta askotan talka pertsonekin ere bai, baino atretzo horrekin daukagula, ez da? Eta talka hori izaten da, gogorazen gainera aipatu duzu bezala, benetan prozesu hori norberak disfrutatzen badu prozesu gisa, baina emaitza munduratzean atretzoaren talka hor dago, nun dago atretzoa zuretzako? Justo hortan entorren, hortan arintzan pentsatzen onuntza bidean. Neri iruditzen zait, azkenean ikuskizunak ze pixu daukan gaur egungo bizitzan eta gizartean, eta dana izan behar dela ikuskizun bat, eta dana izan behar dela entretenigarria ikusterakoan, eta neri iruditzen zait, dibidez nire kasuan bai, pixkat galdu nuela sortzeko prozesuan neukan intimitate bat, ez? Eta horregatik aipatzen nuen atretzoarena, asko nik uste amaieran eta tamalez momentu batzuetan bizi izan dudala musika edo eraultzena prozesu guztia ikuskizun bat balitz bezala. Orduan, niretzat nire mina eta nire ezin egona ikuskizun bat bihurtu zen, eta pixkat hortaz ari nintzen. Nik uste dut ez dela, denoi pasatzen zaigun gauza bada, ez? Barruan daukazun ere gauzen pertzepzio individual hori parean oso zaila da, baina jende guztiaren kasuan, gure mailan dagoen pertzepzio hori, ez? Izan ona, txarra edo dena delakoa. Eta, atretzo hori pixkate alboratuta zer esango zenuke ireki dizula ez dakit berriz ere eraikitzen hasteko gogori. Lehengoan aipatzen zenidanean WhatsAppeko audioan nabari zitzaizun ilusio eraberritu bat. Identifikatu dezakezu zeintzuk izan diren hori ekarri duten ez dakit aldagaiak? Piskate dramatiko jarriko naiz. Jarri mesedez. Daukagu hor, igual batzut musikan bat okiko, brometan egin. Burgoñari garen zuten. Badauka bere. Begira, kantuak esaten du, berriz bila non aurkitu, badakizu ez, beti bila noiz gelditu. Nik aurkitu dut jendean, eta oso maitagarria iruditu zaidan jendean, eta asko maite izan dudan, eta azken urtetan ezagutu dudan jendea, eta pertsona hauekin eduki dudan erlazioetan. Eta baita ere, nere buruarekin eduki dudan erlazioaren gatik, ez? Pixka bat, baimena eman dio nere buruari, onartu dut gauza asko ez ditutela ondo egin, akatxe handiak egin ditutela, eta batez ere, eta jazta, eta zer da bizitza ez bada akatsak egitea, ez? Eta barkatzea ere norberari, ez? Norberari, eta... Tal cual. Bizkat hortiko, Izan daiteke ere, akaso, hemen asmatzen nahi naiz, edo nire buruaz askaso hitz egiten, baino norberari jartzen diogun presio hori ere, aipatu dezunak. Kasu honetan, zure kasuan bazeukan zer ikusia, ez dakit musikan bide profesional bat egitearen, nola ditu hau, Hollywoodeko ametsari, Euskal Herria mintzat. Bai, erabat. Niretzat nik oso argi neukan, ezin zala izan inoiz, ez dut esan nahi ogibidea ezin denik izan, baizik eta ez dute helburu horrekin egin nahi. Orduan nik nire terapiako prozesu hortan, eta nire azkenan da bizimodu bat, eta jendearekin erlazionatzeko modu bat, eta zure buruarekin berriz ere diot. Pixkat prozesu hortan, ezakit, bakea egin du nire buruarekin, eta ikasi dut berriz pixka bat gauzak disfrutatzen, hola lasaitasunetik, eta bai. Behon dizula, Asier. Ez dakit, ja oain beti nola oain vigilatzen zaitut, behiratzen naizean, lehenengo abestia entzungo alde guen. Hain nintzen pentsatzen, oso relajatuta bezala. Berez bai, momentua da. Asierrek bi kantu ekarri ditu gaur gurerak, baita gitarra bera ere, beraz konte gutu zen izango den lehen kantua, eta horren inguruko azalpenik elkar banatu nahi baduzu, edo ez, hori zure aukera da. Esango izuet, bira, honek ez dauka izenbururik kantu honek. Grabatzen abil musikari batzuekin, eta ia dago prest, letra badu, eta, jetako izenburu batzen, Jailhouse Rock,
Ez dakit zergatik oso rockeroa irutzen zaitelako abestia, baina gero izenburu bezala ez bat ere gustatzen. Fonetikoki pixkat agresiboa da. Baina, bueno. Ba, ez dakit, norgeiagoka deitu behar zen baita ere, baina gero ez da horrela deituko orduan, bueno, ez dakit izenbururik. Izenbururik gabeko kantua, eta entzuleak ondo bidean ezagutuko ez duen kantua. Inork akaso, WhatsAppetik bidaltzen diren primizia pribatu horietan, akaso entzungo zuen. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, prest du Asier Beramendi eta segituan lehen kantu ere eskainiko digu hemen, bigarren kafean, mikrofonoak irikitzen badizkigu behintzat, orain bai, nahi duzunen Asier. Etzerala izan zinena, ez zinela zine zarena, nomosek fixi zezuri eta guzti janduela. Orain kaxa baten noe azpian, izuz gorde dituzu aukera denak, akats bakoitza zure aurkako labana ezoten, uste zaituztela epaitzen iritzi zirain, hitzak hortzetan jartzen laztanak ual, amore baino lehen bideso eta urrua. Zuila ez ziren oartzen, behiegi zen azala, uelez jantziala, kolpe denak uztartzen. Begiraden esaldi guztiek inoiz ez dute inolako minik, mana izan gehiago jasatea ekidin baizik, haiek ezin ikusi, norgaren zergatik erabaki hori, eta ulertzen ez gaituztela onartu baino, hasi dira gero gumamuz jantzi begira dauzkagu, baina ezin ikusi. Behiegi zen azala, uelez jantziala, nola ez ziren oartzen, kolpe denak uztartzen. Nola ez ziren oartzen,
gehiegi zen azala. Kolpe denak uztartzen, duelez jantziala. Segituan izango da gurera bueltan, Asier, eta jarraituko du entrevistarekin, baina ezagutzen ez ditugun kantuek eta horrelako amaierak dituzten kantuek sortzen dute gartxot alako tensioa. Zestak izu txaloa noiz egin behar den. Ja. Eta horre egon gara, adi, baina ez honetik arpegi hori falta da, eta ez da, orduan, bukararako nahiko garbi ikusi dugu. Imanol edo albaduzu argiak biztu mesedez, eskerrik asko, eta mikrofona edikiko diogu Asierri entrevistarekin, behar bezala jarraitzeko. Hori da. Behon dizula. Temazoa, Asier. Atento egongo era datozen hilabetetan. Piskat, gai hona zen, sakona zen, eta atretzuaren asuntuari ere bukaera emateko edo borobiltzeko. Asko gustatzen zaian afizio eta ofizio hitzak bokal bat bakarrik dute diferentzia, baina zenbat mundu sartzen den hor. Asko gara prozesu hori bizitakoak. Eta pixka galdetu nahi nizun batzutan profesionalizazioare helburu ez dakit, baina bide bezala ikusten duen sortzailearen barne sufrimentuak ez ote diren askotan ikusezinak ez, jende askorentzat. Sormena ez da hemen nire ustez, nire iritzia parean beste ezer baino gauza duinagoa. Baina batzutan badu alako atretzak berak aura bat ematen duela prozesua, eta lehen aipatzen genuen bide hori dela gozamena, eta badago lako aura mistiko bat, baina askotan barne sufrimentuak eta batez ere mentalki bizitzen direnei pixkat ikusezinarena egiten zaiela bezala, ez? Bai. Eske leno aria galdu detera bat aurreko galdera egin diazunean, eta pixka bat profesionaltasunaren inguruan eta guzti hori pixka bat nik netzat azkenan nire minare atretzo bat bihurtu zela, ez hori izan nahi nola bait. Eta orain galdetzen diazunaren inguruan, bai, nik uste asko mitifikatzen dela sormen artistikoa, hau oso absurdoa da eta oso arbitrarioa zen, gero gidoilariak, begira pelikuletako gidoilariak eta zinemako gidoilariek ze baldintza txarretan egiten duten lan, zenbateraino diran sortzaileak haiek, evidentea den moduan. Orduan nik uste musikaren inguruan bai ez dela bidezkoa dagoen zuk diozun aura hori, eta niretzat, nik asko maite dituten musikari askok badute aura hori niretzat, baina pixka bat iruditzen zait dela guk haiengan proiektatzen dugun zerbait gehiago. Eta bai, usteet askotan gertatu daitekela hori, azkenean zuk zuretzat gauza oso intimoa dena, erakusteagatik eta nahi duzulako ontaz bizi, eta oso ideia ona eta oso asmo polita iruditzen zait. Baina usteet prozesuan gerta daitekela hori, ez? Azkenean zuk galtzen duzula sormen horrekin zeneukan intimitatea, ez? Eta harreman puro hori, ez? Bai. Eta izan daitekela ere, agian zure buruari garrantzi gehiegi emateagatik. Nik pixetan popular opinion, baina uste badaukagula, o badagoela, sortzaileen giroan, asmo polit, eder eta zilegizkoa izatetik aratago, musikatik bizitzea eskubide bat delaren sinesmena. Eta uste dut, eskubide bat izan liteke, baina sortze utxagatik, musikatik bizitzeko eskubidea zuk zeuk badaukazula, sinistu hori uste dut ere arriskutsua dela, eta uste dut badagoela nahiko txertatuta. Honi ados nago, boto a favor esatean. Bai, nik uste askotan jendeak keixa duenean, ez? Gehiago dela bizitzea
lortzearen helburua baino, akaso batzutan gudu zelaian jende guztiak ez dituela arma berdinak, ez? Eta hori bada askotan gure eskuetatik at dauden fenomeno askoren ondorio, eta horiek izaten dira frustrantenak, zen normalean prozesu norberak dakien tokitik eta dakienetik egiten du, ez? Bai. Baina bai, ez dakit. Neri ere mitifikatzearen guztiz kontrakoa naiz, eta iruditzen zait gauzak diren bezala eta gordin adieraztea bere biziko garrantzia duela, ez? Bai. Eta nik uste asko notatzen dela norbaitek sortzen duenean zerbait ezer handia egin nahi duelako, ez? Ola oso, eta askotan nahiko hutsa da, ez? Pixkat, bueno. Bai, nik beti erabiltzen dut izan eta egin arteko diferentzia. Nik asko ikusten dut, eta musikatik kanpore, zerbait izan nahi duen norbait, eta izateko inolako asmori gabe egin nahi duena, ez? Egiteak ematen diolako berari kordena da, eta gaina lenguan asko gustatutzen, eta gomendatuko dut, Silvia Pérez Cruzen elkarrizketa bat ikusi nuen, El sentido de la birran. Zenbat arribitxi utzi ditu. Bai, eta bat botatzen zuen asko. Osorik ez dut ikusi, baina agertzen zezit tarteka zatitxoak eta wow. Hau ere erosten dut eta Bai, eta pixkat honen arira ere aipatzen zuen askotan zuk ere esan dezu ez baditugu guk ere admiratu edo aldare txiki batean ditugu jendeak. Baina berak esaten zuen askotan musikan ere bai eta pertsonekin harreman afektibotan hori egiten dugula. Geratzen gehala askotan nahi dugu replikatu norbaiten forma bat. Eta esaten du forma ondorioa dela, ez? Replikatu beharko litzatekena dela nondik egiten duen hori eta hori gainera replikatzea imposiblea da. Zen denok daukagu gure kontestua eta gure bidea. Jo, kaixako, guztua nao, Ez que, barkatu, baina, nik gertau zitzaiten nahi izan zen, egiteari utzi niola eta saiatu nintzen izaten. Ja, eta ze izan nahi zenuen. Mendi altuago bat, igual. Eske nintzen hori izan okerrena, ez? Ni nintzen ni gusturan egon horrekin. Bestek esperu zutena. Eta, klaro, hor ja, bueno, sartzen gara. Bai. Bueno, baina ez da ere... Oso tentagarria da, ez? Osea, sorkuntzan eta pixke bat sorkuntzari orokorrean, uste dut jartzen diogun aura horretan, eta akaso neurriz kanpoko gainbalorazio bat, ez? Egiten dugun horretan, nahiko tentagarria da, nahiko horrexea da. Are gehiago gaur egun, esposizio publiko asko, sare sozialak, etengabeko inputak eta gainontzekoen eskutan jartzea eta gainontzekoen nahi duten horretan erortzea, baino... Nik uste, handi batean ere tamalez ekidin ezina del. Zen gaur egun bizigeran dinamikak ere ala dira, ez? Input eta energia ezberdin pila baldeku guztietatik, leheno hasierrek ondo aipatu bezalare badago handi batean guztiz ez esatarren, sormena ere entretenimentuaren indar horri emana, eta geroz eta zailagoa da bitarte hori... Eta kritikan horberara ekarrita ere, pixkat egoaren kudeaketa, ez? Egoa zentzurik sakonenean, ez bakarrik egozentrismoaren arrokerian, egoa ez, norbera hain presente ukitze hortan, hor uste dute sortzen direla, minek. Bai. Amen, holaxe. Pixkat pragmatiko jarri. Bai, hori zaman, psikologia klasetik musika klasera pasako ondoan dao. Galdera filosofiko xamarra da, baina pixkat lotuta dago, ez askotan, emarian egotea dela bidea, ez? Utzi joaten. Eta joate horretan, ze puntutan dagoen oraintxe Asier Beramendi, hori da nere galdera. Jo, oso puntu... Begira, nien naiz proiektu bat, ez daukat proiekturik. Ni naiz gustatzen zaita bestea eta gustatzen zait musika egitea. Eta jazta. Osea, hor nago. Eta niretzat izugarri, tontakari bada, eta igual esan, ez dakit. Pena emateita adibidez, Blankita Karrakela izena aldatu izan, niretzat izugarri polita den izenan bada, eta asko gustatzen zait, eta asko identifikatzen naiz horrekin, baina aurkitu dut bidea hortarako baita ere, eta egingo dut zerbait izen horrekin. Eta eraulena, pues, egia da netzat, hori, proiektu bat izan dela beti, izan dituela ezaugarri batzuk, eta sentitzen naiz, alde batetik ez ditela asko motibatzen, gauzak ezaugarri hoiekin egiteak momentu honetan, eta nire burua, hasieran esan dudana, hasi nintzela idazten pixka bat aldarrikatzeko ni pertsona bezala, era berean horra itzultzen saiatzen ari naiz, eta egitera, osea, gartxot
Gartxotek zuk orain esan duzun hortara. Eta oso pozik zen batean, disko gogor bat hartu dut, etxean zegoena, eta ez dakizu zenbat gauza dauden grabatuak, 17.000 izen ezberdinekin, baina, klaro, batean ja lasainago, eta ez dakat inolako asmorik disfrutatzeaz gain. Orduan guzti hori harin ezateratzen poliki-poliki, soinu banda bat egin nuen Erauleko kide batzuekin eta beste musikari batzuekin 2017 urtean, Nuria Perez dantza konpainiarekin, deitzen dena Funtsak, eta hori orain Spotifyera igoko dut, azkenean badira 40 minutuko musika da. Bai, lana badagoela egindako lan. Bai. Eraulen 2016ko zuzeneko bat aurkitu dut, Kontadoresen Donostin, eta Aitor Edersonek, besarka bat hemen Edersoneko Aitor eta Aimarrentzat, haiek beti grabatzen zituzten zuzenekoak ezer esan gabe. Pistetan. Bai, pistetan. Eta gero nahastu zuten, eta Aitorrek beti izaten zigun, bueno, zuzenekoan grabatu dute, tal. Eta egia da, egun hartako kontzertua polita izan zela, eta badaude, 5 kantu dira, ja, kaleratuak izan direnak, baina, azkenan, disko bada zuzenean, eta une bat gogoratzeko ere, zea berezua. Haizu Aser eta, zakit, hemen esklusiba arrankatuko diogun, baina saiatuko nahi bintzat. Inolako presiorik gabe, aipatzen ari zean etorkizun horretan, Blankitarena aipatu duzu izen aldaketa, Eraule atzean gatu zen proiektua. Etorkizunean zer daukazu, zure izenarekin lanak kaleratzeko asmoa, bazabiltza beste zerbaitetan pentsatzen, ezabiltza inolako izenetan pentsatzen, edo? Baina jakin badakigu kantuak badituela, eta kantuiek grabatzen ari dela, lehen entzun dugu izen bururik gabeko bat, asmoa hortzegoen, joan den urtean aurreratu genuen, lan bat bazetorrela, bestean, beraz, hori badago, eta zalantza oso pragmatikoa da, baina tira, terapia guztiaren ostean, horrek izen bat eduki beharko du, zuri izen izango du, baduzu zerbait buruan, ez duzu erabaki oraindik? Nere izena izango du, eta ni, bildurrakin esaten dut, eta lotxakin, eta nere zalantza guztiekin, baina eske, lehen esan dizuetena da, ez dut proiektu bat egin nahi, niretzat, naete sormena izatea, lehen zen plazer hori eta terapia hori, eta nik hortikan egiten ditut gauzak, eta saiatzea gauzak beste modu batean egiteak, niri pixka bat motivazioak kentzen dit. Orduan, dena ingo den nire izenarekin, eta bai, eta ez dauka, esati zuten, niri kriston panikoa emate dite, baina iruditzen zait gauza ona izan daitekela hori, baita ere agian gauzak mimoz egiteko. Nik ere ala uste dut, bai. Gainera oso laburre, oso hausnarketa polita iruditzen zait, proiektuaren esaten zula, identifikatzen naiz, eta nik eukidet beti ere, nire izenaino puntxa hondigoik ustaka. Eta ibili naiz ere nire izenarekin, baina askotan egin izan dut, eta orain ere nabilen gau hori da, pixka bat ezberdintzeko, eta jendeak ez dakit, ikusi dezan ere beste pertsonekin egiten dituzun gauzeik nola duten beste aldaera bat, eta izan zaitezkela ere, ez dakit nola esan, biosfera ezberdinen kombinazio bat zure izatean bertan, ez? Baina gustatu zait eta gero trenean emango jo, bultu atorri ere bai proiektua eta norbera. Interesgarria. Bueno, bixi bai, egoreko maiak bueltan ditugu, orain bigarren kantu bat entzun nahi dugu, baina rematatu Gartxotek izan duen honen. Ez, aprobetxatu behar nun hemen peloteo pixkatingo, baina ere asko gusten zaitela zure proiektua eta nola planteatzen duzun, eta batez ere zuzenekoak, hola dantzan egitean, eta hori kriston ideia polita iruditzen zait. Sormenaren aldetik, eta gero alde praktikotik ja, are gehiago zen, zaude hola musikariekin alde batetik bestera, montaje, desmontaje, osea, bakizu ni fana naizela, Zezu bateristarik aguantatu behar, barkatu Julen. Baina Julen, bai, hemen, astero, kamoen. Ondo, bigarren abestia entzuden dugu orduan. Eta gauza bera, aurkeztu nahi baduzu zerbait, kontaktu eta bestela dago bezala. Burgoña, joko dut. Oso ondo, zaura garri. Zuzenean egiten diren gauzetan ala behar du izan eta gitarra afinatzen ari da Asier Beramendi.
eta segituan eskeniko digu Burgoina, berak nahi duenean. Maite zintudala esan, baino lehen. Maite mina zerote zen, enekiela zuk. Aleak oro justi finkatzen badu. Aitzaki erdien ardian mildegietan muz. Dan berriz bila non aurkitu, badakizun arren, ta beti bila noiz gelditu. Badakizu beharrik ez izatea ez da, maite zaitudanaren zeinu. Didazunetik onena eta beste guztien amodioan zaude. Berriz bila non aurkitu, badakizun arren, ta beti bila noiz gelditu. Badakizu bila non aurkitu, badakizun arren, ta beti bila noiz gelditu. Badakizu da badakizu. Opari honekin amaituko dugu gorko saioa, mila esker, Asier Beramendi eta nahi duzun arte izango dugu zure berri. Mila esker zuei, plazer bat izan da benetan, eskerrik asko. Gartxotu zain letona datorren asteazkenen arte. Oirek. Goiuriz izarandia mendi dabil, oin isilik egonda. Agur. Eta entzule, bihar goizeko 10:00 hementxe izango gora, naiz erratian bigarren kafean ondo izan. Eskerrik asko. Aio, orain bai, agur.
Keep calm and bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko.